Atxaldeon, seiak badia gaur ezoiko deialdian egiten dugun ekaineko plenoari hasiera emango jogu. Lehenengo, ohiko moduan aktakin hasiko ga, aktakin zerbait, bai, Jaione, Elkarrekin Podemos, Jaione. Kaixo, arratsaldeon. Sí, tenemos algo que decir sobre el último acta del pleno anterior, más bien sobre el contenido recogido en este. En el punto 8, en el crédito aldaketa, y tras nuestra intervención, cogió la palabra la concejala de Urbanismo y Medio Ambiente. En el primer párrafo, hacia el final, dice: proiektua badaukazute beste gauza bat da ez daukazuela 3D volumetriko bat ikusteko edo ala ulertzeko gaitasunik. Consideramos estas palabras como una falta de respeto hacia nuestro trabajo. En este ayuntamiento se ha trabajado mucho por los buenos tratos y esta intervención no cumple con esa premisa. Por esto nos gustaría que la concejala pida una disculpa y retire ese comentario. Ainara, zuri zuzenean aipatu dizunez? Bai, holan hartu basan, benetan parkamena, esan para nada hori asmoa, benetan esaten dut zintzotasun guztizaz, esaten nabena da, eta hori askotan, eta toko biatelako klaseak eman batzutan irudeak ulertzea, ez dela erresa pertsonatzen dako, oituta gazenak bai, eta ez gazenak oituta batzutan ez da ulertzen, eta igual horregatiko lan, igual modu horretan ez nik izan nolan esan nabela, gaizki ulertu bat baldin bada, benetan zintzotasuna esparkatu. Eskerrik asko. Bale, gainontzan aktarekin ados? Aurrea, bale. Bigarren puntuare hilabetero plenora ekartzen duguna da, dekretuen berri ematea da, kasu hontan 1229 dekretu zenbakitik, 1289 dekretu zenbakira, zait dekretun baten inguruan, hor zalantzan batzuk edo argipen batzuk edo eskatu dira, idazkariak mezu bidez eta erantzun ditunak, ez aitoiez gain, beste zerbait aipatzeko galdetzeko edo badagon, ez aurrengo dugu. Hirugarrena ere berri emate bat da, hau ere ohikoa izaten da, urtearen puntu honta iriste gainean kontu hartzailearen txostena da, kasu hontan 2026 urteko lehen 4 eurokoari dagokion finantza eta aurrekontuen alorreko informazioa. Hau antolakuntza eta batzordean kontu hartzaileak berak azalduzun, esan bezala, lehenengo 4 hilabeteraren exekuzioaren jarraipena egitea da, txosten guztiak eskura dauzkazue dokumentazioarekin batera zehazten den barruko karpetan. Hemen esan, aurrekontuan aurreikusitako gastu eta sarrerak aurreikusi bezala maila edo exekuzio mailak olakoa dijoaztela aurreikusi bezala, bai zerbitzuei dagokionez, bai diru laguntzei dagokionez, eta sarrerei dagokionean tasa eta zergak ere aurreikusitako modun ari diala jasotzen edo ejekutatzen. Eta zehazten da beste kontuat ere, ordenketak egiteko arazorik ere ez dagoela, eta hauek epean egiteko ere baldintzak ere betetzen ditula udalak. Orduan hau, 4 hilabetero egiten den txostena da, hau da dagokiona urteko lehenengo parte honi, berri ematea, ez dakit autolakuntza eta ogasun batzordan aukera izan zen galderak egiteko, ez dakit besterik edo beste zalantzarik baote dan. Ez, aurrea ingo dugu orduan. Laugarren puntura pasako gea, lanpostu zerrenden aldaketa onartzea da, eta musika eskolari dagokionez aldaketa hau, Asierrek azalduko dugu. Batzordean aipatu bezala, musika eskolako zuzendaritza batzordearekin eta klaustroarekin adostutako neurri batzuk hartu beharren itun, aurrera begirako musika eskolari aldaketa batzuk egiteko, bai? Aldaketa honetan, batzorran esan bezala herriko eragilei gerturatzeko aukera bat ikusten genuen, herrian ditugun behar batzuei erantzuteko, eta azkenean guk musika eskola ulertzen genulako ere bai, herrian eragiteko beste eragile bat gehiago bezala bai. Horregatik errepetean aldaketa batzuk egin behar dira, egungo egoerari gehiago gerturatzeko, eta batez ere aurrera begira daukagun ideia eta planean zehaztapen horiek behar ditugulako. Hoxe. Ez dakit honen inguruan batzordan ere azalpenak emantzean, galderarik edo zerbait badagon aipatzeko, ez, bozkatzera pasako gaur duen zuzenean. Lanpostu zerrendaren aldaketaren aldeko botuak?
hau batez, onartzen da. Bosgarren puntura pasako gea, kasu honetan Gipuzkoako garraio lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiarien errepide bidezko garraio zerbitzu publiko erregularrak harmonizatzeko erreglamendua aldatza da, eta hau Ainarrak azalduko dugu. Bai, arratsaldeon. Gipuzkoako garraio publikoaren araudian aldaketa batzuk indie eta Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzen gauden administrazio guztisek arau berdinak ezartzea danez helburu, hemen gure hiribusaren arauak eguneratzeko proposamena dau. Kasu honetan 3 aldaketa nagusi jasotzen die, alde batetik mugi txartel pertsonalizatuari buruzko zehaztapen txiki batzuk eguneratzen die. Beste bat, aur kotxei dagokionez, lehen umea kotxean ez basan juten, kotxea derrigorrez dorlestuta joan basan, eta hori aldatu itzen da orain. Eta azken puntua, etxeko animalien garraioa arautzeko modu argiagoan. Eta azken puntua da, berez, berritasun handixena gehien aldatzen dana, eta hemendik aurrera, etxeko animaliak, diesela txakurrak, katuak eta udoak, diela uroiak, garraio publikoan sartu alizateko sartu alizango die, baina beti be segurtasun eta bizikidetza baldintza batzuk betez, eta hori da hemen arautzen dana. Orduan itzen duguna hemen da, berez, Gipuzkoan mailan adostutako aldaketa hauek gure adaurira ekartzea. Ez daitu honen ingurun galderari kaipamenik edo zerbait badaun, ez? Bozkatzera pasako gara, orduan ez izenburu osoa errepikatuko. Orduan Gipuzkoako garraio lurralde agintaritzan zerbitzu publikoak harmonizatzeko erreglamendua aldatzaren aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. 6. puntua pasako gara honekin, kasu honetan Beterri Buruntza eskualdean inklusio estrategia udala eta Beterri Buruntza mankomunitatearen arteko lankidetza hitzarmena onestea da. Hau bada, Beterri Buruntzako 6 udalerriok hilabeteetan lanean ari gehan kontu bat. Inklusio, bazterkeria egoeran egon daitezken pertsonei inklusio zerbitzu bat aman komuna edo komuna dan ematea. Ikusten dana da, herri bakoitzak bere estrategia propioa ukitzea ondoko herrikoarekin lotura ez daukanak ez dula inongo zentzurik eta eskualde mailako estrategia komun batek behar dula. Izan ala zehazten du ere 2008ko zerbitzu sozialen legeak eta baita ondorengo 2015ko zerbitzu zorroan dekretuak ere ez. Hortaz, Hernanitik nolabait lideratuta lanketa hori hasi dugu eskualdeko 6 herriekin eta egin duguna da hitzarmen bat adostu, herri bakoitzak ere gure plenotatik pasako deguna, eskualdeko inklusio estrategia izaki, Beterri Buruntza mankomunitatetik trakzionatzen hastea, bai? Udaletako teknikariek eginda, baino erakundea Beterri Buruntza mankomunitatea izatea. Tartean, hemen ere, egondalako ekainean Europako diru laguntza garrantzitsu bat aurkeztu deulako proiektua, eta hortan, Beterri Buruntzatik egitak lanak errazten ditulako, edo posizio hobe batean jartzen dulako proiektu hori eta diru laguntzarako kandidatura hori. Esan bezala, 6 herrien artean, teknikarien artean adostu oniritzeak emandako hitzarmen zirriborroa, hitzarmen testu bat bada, akordio politiko erabatekoa dagona, eta hori da, formalki, pleno bakoitzetik pasa behar deguna. Denek 6tik 5 pasako dugu hain ekaineko plenoan, herri baten kasuan, hilabetearen erdialdera egiten dulako, uztaileko lehenengo 2 astetan edo pasako du. Zait honen inguruan galderik edo badagon, zerbait aipatzeko? Ez, bozkatzera pasako gaur dun. Beterri Buruntza eskualdean inklusio estrategia, udala eta Beterri Buruntza mankomunitatearen arteko lankidetza hitzarmenaren aldeko botuak, hau ere, hau batez, onartzen da. 7. puntura pasako gea, jardura fisikoa eta kirol arloko ikastaroen tasak eguneratzari dagokiona da, eta Asierrek esplikatuko haure bai. Batzorren esan genuen baino, pixka bat azaltzalea, tasak eguneratu behar genituen, batez ere eskaintza berriari egokitzeko, bai? Hurrengo ikasturterako badaukagu berrikuntzaren bat edo beste gure kirol eskaintzan, eta hori aurrera eramateko aldaketa batzuk egin behar genituen bai ala bai, eta aldaketa hauek egiteko tasetan ere zer ikusia zituen gauza batzuk ikutu hartzien, hori denak aurkeztu genizkizuen, eta hori onartzeko gaur honea dakarkigu. Eskerrik asko Asier, ez daitu honen inguruan, zerbait bat edan aipatzeko, ez?
zuzenean bozkatzera pasako ga. Orduan, behin-behineko onarpen ematea izango litzake hortaz, jardura fisiko eta kirolarloko ikastaroen tasak egunaretzari, orduan, honen aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. 8. puntura pasako ga, gureak berdea enpresak egindako reklamazioa bati dagokiona da, eta hau urkok azalduko digu. Bai, kaixo arratsaldeon. Bueno, dakizuen bezala pasaren urtean ere berdina egin zen. Hau da, kontratu berria egin bitartean enpresak gureak, berdeak enpresak eskatutako diru ordainketa bat egitea, kontratu gabe ginelako, bueno, ez ginen modu horretara, baina nola baiteko konpentsazio hori eskatzezu kontratu berria sinatu bitartean. Eta hoen eskatuana azkeneko bilabete horiek, urtarrila eta otsailekoa bete dadin, eskaera entzun, eta horrekurtan hartu zitzaion bezala, hoxe bideratze izan da, eta bere balioa osotasunean 14.000 eurotakoa izan da, eta hoxe. Zorionez gaur gaurko zana dagoia berdan bezala, eta kontratu politiak hau, eta oso ondo aidean anean. Ja, bengoz, aprobetxatu. Eskerrik asko urko, ez dait honen inguruan zerbait aipatzeko badaon, ez aurre bozkatza pasako ga. Orduan, gureak berdeak egindako reklamazioari emandako erantzunaren aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. Eta honekin, 9. eta mozioen atalera pasako ga, kasu honetan, EH Bildu udaltaldeak eta EAJPNU udaltaldeak elkarrekin aurkeztutako mozioa daukagu, foruen aboluzioa eta alkateen mugimenduaren urteurrenari dagokiona, eta EH Bildutik Itxasok eta EAJtik Mikelek azalduko igute mozioa. Bai, arratsaldeon. Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta zioen azalpena, hauxe da. 2026. urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, beste zenbait mugarriren artean, hala nola Eusko Jaurlaritza eratu zela 80 urte betetzen dira, aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21ko foruen abolizioaren 150. urteurrena, eta bestetik, 1976an Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21ko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen. Bigarren karlistadaren amaieraren testu inguruan. Nafarroa garaiaren kasuan foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1851ko lege hitzartuaren bidez, lehen karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789 eta 1790 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik, Lapurdi, Nafarroa, Behera eta Xuberoako euskal lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunekin Euskal Herriko lurraldeek mendeetan garatutako instituzio eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren, eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, Frantziskoaren amaieraren testu inguruan eta transizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimenduak foruen abolizioaren mendeurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 76ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da. Eta gaur egun ere, udal erakundeek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute.
Bergaran izan ziren alkateek eta zinegotziek aitortu zuten ez zitzaiela xamurra gertatu, herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematean bere gain hartu zuten erantzukizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungi ezinak eta ukaezinak direla. Auziaren benetako funtsa ez baitzegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratzean baizik. Foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzean alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere, desafio berriei ekin beharrez aurkitzen gara. Eta argi aldarrikatu nahi dugu, etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman alizateko, Euskal Herritarren ahotsak bere lekua behar duela. Hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da, une hau hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzukidetasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzerako ordua. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiei guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte. Eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu, bere etorkizuna bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar du. Horregatik guztiagatik, Hernaniko udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Hernaniko udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin. Eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Behera eta Xuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela 1789 eta 1790 artean. Horrez gain, aitortzen du 1851 urtean Nafarroa garaian eta 1856an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erreglamenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zuela. Eta era berean aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi, ez da herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deuseztatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien arteko berezko nortasuna eta nazio izaera duen herria dela. Historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu. Bi estatutan kokatuta eta gaur egun 3 eremu juridiko-politiko ezberdinetan antolatuta. Dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea. Eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea, gaur egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan. Eta konpromisoa hartzen du etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan, erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. Eta 6. udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuekin. Alkateen mugimendua gogoratzeko, 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko, eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Mozioan, bazetorren 7. puntu bat, hau Bergarako udalari zegokion puntu bat zen, beraz, guk kendu egingo genuke, eta 6 puntu hauek bozkatzeko eskatzen dugu.
Ja, eskerrik asko, Itxaso eta Mikel, ez da erronderikiko dugu, ez da zerbait aipatzeko badan, ordenean jarraituko dugu, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Bai, kaixo. A ver, desde Podemos defendemos un pacto social que se concrete en un nuevo estatuto refrendado por la ciudadanía vasca que defienda nuestros servicios públicos, que apueste por lo común y blinde nuestros derechos sociales. Sí que creemos importante recordar la historia, pero no podemos atender a acuerdos medievales para configurar el país del futuro. Es evidente que los fueros mejoraban la vida de una población mayoritariamente campesina del siglo XIX, pero no es lo que necesitamos hoy. Para problemas del siglo XXI, soluciones del siglo XXI. En 2026 se cumple el 150 aniversario de la abolición de los fueros. También se cumple el 151 aniversario de la quema de este ayuntamiento y el 152 aniversario del fin del asedio de Hernani. De ambas efemérides, este ayuntamiento ha pasado de puntillas. Al parecer, tanto para EH Bildu como para EAJPNV, tiene mucha mayor importancia la pérdida de derechos políticos y económicos que el sufrimiento de nuestro pueblo. Nosotras nos vamos a abstener. Eskerrik asko, Lourdes. Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, arratsalde on guztioi. La verdad que nos sorprenden algunas cosas de esta moción, un poco por lo que nosotros consideramos que son inexactitudes históricas, y podemos entender que quizá el Partido Nacionalista Vasco presente esta clase de mociones. No en vano, dentro de su ser todavía estaba aquello de Jainkoa eta Goikoa eta Lege Zarra. Pero sí es verdad que nos sorprende que EH Bildu presente esta moción. Lo entendemos desde la lógica del ideario nacionalista y desde la necesidad de creación y mantenimiento quizá de ciertos símbolos, pero también pueden existir otra clase de símbolos. Lourdes acaba de nombrar algunos muy concretos de este pueblo, pero también se cumplen efemérides de la legalización de la Ecurriña, por ejemplo, o de la legalización de los partidos políticos y sindicatos, o del Estatuto, o de la ley de amnistía, que afectó a muchísima gente, no solamente en el País Vasco. ¿Por qué? Porque en esta moción se quiere retrotraer o se quiere dar relevancia a dos momentos históricos. Uno, hace 150 años, la abolición de los fueros, en 1876, por un Real Decreto, pero no se habla que 2 años más tarde, en 1878, por otro Real Decreto, se creó a ver cómo digo el nombre, porque siempre lo digo mal, me vais a perdonar, pero en 1878 se creó por Real Decreto también los cupos de las provincias vascongadas para la satisfacción del tesoro, lo que venía siendo los fueros vascos, de los 3 territorios vascos, 4, Navarra, de los territorios vascos, no de un ente común que yo diría que seguramente hasta la Segunda República Española, quizá algunos años antes, no estaba ni siquiera en el debate político. Esa efeméride de hace 150 años, como bien decía Lourdes, posiblemente fuera más una guerra civil entre el campo y la ciudad, entre los que querían mantener sus privilegios del campo y los que la nueva ciudad, el comercio, pues bueno, la pujanza que esa nueva sociedad tenía quería mejorar. Y como ejemplo de ello, y tengo que recordarlo, fue la muerte de Vilinch defendiendo la ciudad de San Sebastián frente a los carlistas. No creo que Vilinch fuera sospechoso de no ser vasco ni euskaldun, era liberal, ese era su problema. Y cuando digo que nos sorprendía que EH Bildu presentara una moción por el estilo, lo decimos porque parece que se denosta la Revolución Francesa, porque la Revolución Francesa acabó con esos fueros vascos en Iparralde. Pero la Revolución Francesa trajo los derechos universales en aquellos años del hombre, desgraciadamente del hombre, es lo que se decía, pero bueno, del ser humano. Entonces nos sorprende que se denoste la Revolución Francesa, cuando yo creo que desde la izquierda tendríamos que defender esa clase de revoluciones que dan a las personas derechos. Y luego, por otro lado, la segunda efeméride que se conmemora es la reunión de 77 alcaldes en Vergara. 77 alcaldes, por cierto, porque no podía ser de otra manera en aquella época, alcaldes franquistas. Posiblemente de una ideología tradicional católica. No en vano, aquel acto comenzó con una Eucaristía en aquel momento, por si algunos no lo sabían.
y encima había una pancarta del Partido Comunista que fue abucheada. Curioso. Y además, 77 alcaldes que entiendo se autodenominaban, pues bueno, la representación de la ciudadanía vasca. 77 alcaldes. En Guipúzcoa tenemos 88 municipios hoy por hoy. Hoy por hoy, en aquel entonces no. De Navarra, de Guipúzcoa, de Vizcaya, de Álava. Ninguno de las capitales. Ninguno de las capitales. Alcaldes que luego, alcaldes o concejales que luego hicieron una transición hacia partidos democráticos, acabando en el PNV, acabando en los partidos cercanos a la izquierda abertzale, acabando incluso en UPN, en UCD, algunos. Curioso. Entonces, son las dos efemérides que estamos conmemorando con esta moción. Por eso, repito, entendemos desde la lógica quizá del ideario nacionalista que haya que reivindicar esta clase de actos, pero nosotros no podemos compartirla y, por lo tanto, vamos a votar en contra. Eskerrik asko, Ricardo. Ez dakit EAJ-tik eta EH Bildutik erantzunik eman nahi dan. EAJ-tik, Mikel. Bai, ospatu daitezke hainbat efemeride eta ospatu ditzazkegu denak eta denetaz hitz egin, baina kasu honetan hau ospatzen, hau urteurrena bi hauek daude, zehazki, eta iruditu zaigu gure alderdi iruditzaile egokia dela eta ondo arrazonamendu onak daudela bertan eta egiteko zerbait izan daitekeela, besteak baita ere, denak, kontuan eduki behar da, historia garrantzitsua da, gertatu da guztia garrantzitsua da, baina hau ere, eta honek gure ustez garrantzi berezia dauka. Edo bi ekimen hauek, egin ziren ekimen hauek. Eskerrik asko, Mikel Itxaso. Bai, bueno, hasteko hildo beretik begira zenbat efemeride ekarri behar izan dituzuen justifikatzeko zituzuela, babestu nahi guk ekarri ditugun bi efemerideak. Nahi baduzue efemeride guzti horietako horiek gogorarazteko mozio bat aurkeztu dezakezue eta askorekin bat egingo dugu, batak ez du besteak entzen. Ez dakit, arazoa seguru aski da Euskal Herriaren burujabetza aldarrikatzeko erabiltzen ditugula bi efemeride hauek. Burujabetza politikoa galdu genuen bi momentu historiko bat gogorazi zutelako ere. Eta gero, EH Bilduk zergatik bat egiten duen honekin, aipatu dituzu 77 alkatoiek, tartean guk adibidez Jose Luis Elkoro bezalako alkatoiak dauzkagu, eta berak herri honi egindako ekarpena, behin eta berriz aldarrikatuko dugu EH Bildutik, udal hontan eta behar den tokietan. Beraz, gure mozioa aurkezteko arrazoiak argi ez badaude, Elkororen izena ekar nahiko nuke ona. Eskerrik asko, Itxaso, ez dakit beste zerbait esateko da badagon, ez? Zuzenean bozkatzera pasako gaurdun. Foruen abolizioa eta alkateen mugimenduaren urteurrena goraipatzeko EH Bilduk eta EAJ-PNVk aurkeztutako mozioaren aldeko botuak. EH Bildu eta EAJ udaltaldenak kontrako botuak. Euskal Sozialistak udaltaldearena eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearena. Hortaz, mozioa onartu egiten da. Honekin, ezoiko deialdia izan da eskaera eta galderen tarterik ez dago, baina gai zerrendan informazio eskatu eta elkartrukatzeko puntu bai jarri dugu, ez dakit zerbait badan puntu hontan aipatu, galdetu edo egin nahi dana. Bai, EAJ-tik, Mikel, bota. Bai, 3 gauzatxo ditugu. Gaur bertan jakindu dugu igerilekuan langilei mehatxu larriak, oso larriak gertatzen ari direla. Eta jarri nahi dugu mahai gainean gai hau, eta ia, pensatzen dut, udal bezala erantzun behar degula, arazo honi erantzun behar diogula. Ez dut ezer esan, 3 puntu aipatu dituzu, lehenengo aipatu duzu, jarraian 3, Mikel, mikrofonoa. Egoera oso larria dela, zergatik mehatxuak oso larriak, heriotza mehatxuak direla, esan digute, eta langile asko daude mehatxu hauek jasotzen.
eta udalangileak dira. Nik uste zerbait egin behar degula, hau saiesteko. Bigarrena, Ezkiaga paseolekoko zugaitza batzuei lotu zaizkie toldo batzuen sokak edo eusteko moduak. Eta orduan, pentsatzen dugu, natura zaintzeko helburua baldin badaukagu, pilosetan ere egin behar degula, eta inolaz ere ezin direla zugaitzak erabili toldoak eusteko edo beste edo zer gauz eusteko. Gertatu daiteke ostegunean galerna bat edo ekaitza bortiz bat, eta zugaitzak, bai sendo daudenak edo ezain sendo daudenak, kalte handiak jaso ditzazkete. Eta lenguan esan genuen bozera maileko taldan, eta ez genuen, ez da egit zerbait egiten ari da, baina hori ere larria iruditzen zaigu. Eta hirugarren puntua, urtero bezala, gure herria pankartez eta kartelez bete digute. Eta ez gaude batere ados ez da eroso egoera honekin, berriro ere. Gaina gehienak egileak berak sinatuta daude pankarta hauek. Gaur bertan, etxe bizitza pribatuetan, igo dira eskailera luze batekin, iaia bigarren solairuen laino. Etxe pribatuen bigarren solairuen laino. Inolako, baimenarekin, inolako segurtasunekin, eskalera luze batekin, ez dira udalangileak, ez dugu lertzen egoera hau, ez dugu lertzen. Eta hauek aparte, herriak pankartez jasota dago. Gure ustez, egoera honek ez du bermatzen San Juanak jai inklusiboak izateko udalak duen eta denok daukagun helburua. Hernaniar guztion diren festak inklusiboak izateko, herritar guztien elkar errespetu osoz, jai giro alai, zintzo eta jator baten igarotzea, besterik ez da behar. Festak inklusiboak izateko, diot. Besterik ez, San Juanak ondo pasa. Eskerrik asko, Mikel, hiru gai, nik uste udalei zuzenean dagokiona erantzungo dugu, Asier. Bai, hasteko igual ongi etorri, esango dizuet, ongi etorri tamalez gauza hori gertatzen direlako, azkeneko urtetan hortan buru belarri lanean ari geralako, eta gaurkoan ekarri ezu gaia honea. Bai, bale, hasiko nahi betik. Ez, ongi etorri esan nahi dizuet, orain arte azkeneko ni hemen nago niti bintzat, azkeneko 3 urtetan talenago ere, arazoak egon direlako, irtenbidea bilatzen saiatzen aritu geralako, lan mordoa egin deulako kanpoko irelekutan hori aldatzeko, baina denodak egun bezala gizartean gertatzen diren gauzak gertakari badaude, realak dira, gure udal langileak babesten ditugu, aurreko 2 urtetan jarri genuen dagoeneko sorosle laguntza eban duen atean egoten den harrerako laguntzen eta bertako sortzen diren ilarak eta egoera desegokiak bideratzeko. Eta, harriduraz, pleno batera ekartzea gai hori, iruditzen zait, zalantzan jartzen dezuela, ez Mikel, hauin entzun nahi mesedez, zalantzan jartzen dezuela egiten den lana, eta poza hartzen dut, zuen herrian gertatzen dien, gure herrian gertatzen dien gauzen berri edukitzeagatik, eta hona ekartzeagatik, eta hori, gure bitetik jarraituko dugu, lanean, langileekin egunero daukat harremana, eta bestela galdetu beraiei, udaltzainak ere bertaratzen dire arazo konkretua gertatzen direnean, baina ikusten deguna da oso zaila dela, ordu guztietan norbait, hau da udaltzaingo bat, egotea, harreran bertan, han gertatu daitekenaren edo ez daitekenaren peskizan edo, bai? Orduan, gure partetik jarraituko dugu, egunero egiten dugun bezala, lanean, irtenbidea bilatu nahian, baina egia da, ez dela foro errez bat, kalean gertatzen den eta edonor sartu daitekelako bertara, eta edonor keukidezakelako jarrera inzibiko bat, han, hemen eta edonon, bai? Orduan, alde hortatik, harridura gaia horrela ekartzeatik honean, nik uste dut lehenagotik ere hitzein dagoelaren inguruan, baina, Nik uste dut erantzuteko asmoa edo badokazula, ingo dugu beste zabat, Mikel, gaiaren inguruan. Bai,
hombre, harridura gaia hartzegatik gaur bertan jakin dut, eta nik uste gaia larria dela hemen ez da informatzeko eta personak jakiteko. Gaur ez dago egunkariko inor edo jende herritarri inor, baina ez dakit, nik uste gaia ez da baitu daitekela. Eta ongitorriak gai honetara, bueno, agian ere falloa izan da, baina nik gaur jakin dut, benetan. Baina ez dakit, agian gai batzan batzordetan aipatzeko, edo nun bai, ez dakit, edo bai adan, agian ere fallo izan da, baina nik ere ez nekin gaur arte. Eta irutu zaigu gaia oso larria dela. Eta izan da larria lehenago ere, ez esan nahi ez dela ezer egin. Agian iritzi batek iritzi zaigu, ez da, bakizu, jendeak ez da zer egin, baina, bueno, larria denez, nik usten dut, neurriak hartu behar dira, eta, bueno, lanketa egiten adin bada, ba ondo, baina, eta jarraituko dugu gaia. Rondeizteagatik itxiko dugu Aixerren erantzuna. Ez, nik garrantzia ez dioken du nahi, are gehiago, guk asko arduratzen gaituen gai bada, azkeneko urtetan asko landu duguna, eta espedienteak iriki ditugunak, igerilekoan egoten dielako jarrera esegokiak. Eta espedienteak irikitzen dira. Gauza da, administrazio publikoan, eta hori ere zuek ezagutzen dezue, espediente batzuk berera gina edukitzeko denbora bat behar dute, eta izapidetze batzuk behar dituzte. Eta izapidetze horiek ondo egin behar dira. Eta hortarako dauzkagu, udaltzaingoak hartzen dituzten denuntziak edo denalakoak, atestatuak, ondoren hor datoz gure eragiteko tresnak. Orduan, aurreko urtean bertan arazo hau gertatzen ari zenean hartu ziren erabakiak, espedienteak iriki ziren, jendeak gelditu zen igerilegura sartu ezinik, aurten ere ariera lan hortan, horretik esaten nun, harriduraz, osoko bilkura bat erabiltzea gaur enteratu zeatelako, oso ondo iruditzen zaitu hori, nik esan nahi azkeneko 3 urtetan egoten dena badagoen arazo bat badela, heldu diogula, baina ez daukagula barita magikorik, eta zuek halako hori badezue, eskeratuko nuke, batzorde batetara eramatea, zuen batzordeak esaten dezulako, zuek zer egingo zenuketen, EAJ bezala, igerilekoan horrelakorik ez dela gertatuko ziurtatzeko. Hori egiteko gai bazarete, mesedez ateak irikita dauzkazue, etor zaitezte, eskaini eta ea lortzen dugun. Eskerrik asko Aixier, erronda bukatzeko aipatu dugu eta bozeramailea bat alderdi bakoitzeko hori errespetatu ingo dugu eta ez ditu arauak aldatuko interesatzen zaiguneako. Ze arau batzuk badaude erreglamenduan jasota eta adierazi detelako eta ez hitzak entzeagatik, tarteak izango ditugulako hitz egiteko eta gauzak hitz egiteko tartak baditugu ere naturaltasun guztiz, baita hemen ere turnoak baditugu eta ezin duguna da turnoak saltatzen eta aritu. Eta bozeramaileak izendatuak daudenean ere bozeramaileak bereien papera badute, beti hala jokatu izan balin bada behintzat eta ez interesatzen zaigunean jokatzeko arauak aldatu. Honekin ezohiko pleno honen bukaerara iritsi gea. Bueno, ya está. Esan aipatu dut udalari dagokionari erantzungo geniola, hori ezala udalaren funtzionamendu dagokiona eta hori da erantzuna izan dena. Jasota gelditzen da bota dezuna eta gainontzekoan udalak daukadana hori da erantzutekoa. Honekin aipatu ezohiko deialdian egin deguna da, ezohiko deialdian egindako osoko bilkura izan da hau, ezohiko deialdian San Juanei dagokionez, eta hain naiz ikusten, eta ezin dut jarraitu ikusteitutelako jarrera oso egokiak pleno batean eukitzeko hainbat ordezkarin partetik. Hemen hitz egiten ari ganean ikusten ditutelako mugimendu eta irrifar eta par desberdinak. Esketuko nuke mesedez, bukaera emate aldera, mantendu ditzagun formak eta egokitasunak pleno batean egoteko. Mesedez. Esan bezala ezohiko deialdean San Juanak badatu zelako, denei San Juan zoriontsuak opa, aske bizi ditzagula, tentuz ere alerta gorrian gaudelako,
honekin jongo gera informatzen egitarauan aldaketak eta izango dialako egin beharko ditugulako ezinbestean batez ere kolektibo zaurgarrienak ere esposizio gehiegi, berora esposizio gehiegi deguzkitara ez izateko. Orduan, jongo gea informatzen arau orokorrak eta zenbait ekimen edo lekuz aldatu beharko ditugu ziurrenik. Bai, ohiko udalak ditun, ohiko komunikatzeko bideetatik eta egingo ditugu. Eta bitartean, esan denek ondo pasa ezagula, aldarrikapenez bizitako edo betetako festak izan daitezela, aldarrikapenak badira herri honen askatasunerako zentzu bat eta nortasun bat ere, eta aldarrikapenak askatasunera ematen gaituzte, eta plazerez gozatzea aldarrikapenak inondik inora ez daude kontrajarriak, eta hala izan daitezela gure festak beti izan dian bezala. Ondo pasa denak.